Bueno, ezer baino lehen zorionak, zeren kontsolazio txandan honena Donostiarra izan da. Bai, eskerrik asko. Egia esan urte osoan demostratu dugu, ez? Ontzia oso azkar genula. Aurreko... Ba bueno, aurreko egandian ez genion brillori ontzilai, bueno, bilatu. Eta, bueno, ba, gaur azkene, ba, bueno, akatxoiek edo, bueno, beste gozatzen zuen ditugu. Ta, ba genekin oso estropa hona ingo genula, eta hau ze demostratu dugu. Zaila da, lehen da biziko txandatikan bandera eskuratzea, baina hala ere... Denbora oso onak egin dituzue, naiz ta gero etorri diren beste batzuk eta hobetu, baina egia da egin zen dezaketena oso ondo bete duzuela. Bai, bagenekin ez zala zaldaketa egongo, ez itxasoeik, ez aizea, eta, bueno, guke gure lana itagungea, eta, bueno, bagenekin ba, hoxe, behatzi segunduko, bueno, margen hori bagenula, eta orduan, bueno, hankan durrean aukita, ba, jugea, ba, hoxe, gure etan da ustea. Ez usteko ez dakit egon den edo, azkenean, Santurtzik irabazi duelako ligako liderrak, baina ez dakit nola baloratzen duzu zuek ere orain, kasu honetan, Santurtzik Hondarribiari aurre egin ahal izatea? Bueno, egia san hori bilidia, ez? Azkenean ligan behaien artene kriston lidertza okidu eta, bueno, ba, azkenean ba, hori ikusi azeon, ez? Behaien arte kriston borroka ikusi gozula eta, bueno, ez zete estropa ikusi, baina, bueno, seguru nago kriston hori, lehiak okidu dela bion artean. Laizter oporra, baina lehen da bizi bi estropada eta hirugarren postu bat mantentzeko ligan. Prest? Bai, bueno, gu hirugarren postu horta hori, bueno, hirugarren postu hori iraztea jungo geha, hori jo gertuak hau, eta, bueno, abere egia esan hirugarren postu horrekin gatzen gehan, eta ja, bueno, temporada ja ondo finiketatzen duen.